Ariketa honetan, LED bat piztuko dugu zirkuitu elektriko bat osatuz. Baina kasu honetan, LEDa Arduinora zuzenean konektatu ordez, prototipo plaka bat eta RR kableak erabiliko ditugu zirkuitua osatzeko. Honako hau prototipo plaka bat da. Oso egokia da zirkuitu elektrikoen prototipoak egiteko. Konexioak aldatuz, probak erraz egin bai daitezke. Prototipo plakaren zuloak elkarren artean konektatuta egoten dira zutabe eta errenkadetan. Arduino eta prototipo plakekin lan egitean kable berezi batzuk erabiltzen dira. Kable hauekin konexioak egitea oso erraza da. Bi muturretan dituzten konexioen arabera hiru kable mota daude. RR kableak, RM kableak eta MM kableak. Eta orain, gure prototipoa prestatzen hasiko gara. Prest zaudete? RR kable bat hartuko dugu eta Arduinoaren 3,3 voltioko konexiora konektatuko dugu. Beste muturra prototipo plakara konektatuko dugu, irudian ikusten den bezala. LED bat hartu. Bere hanka luzea, anodoa, 3,3 voltioko konexiotik datorren kablearen errenkada berdineko edozein zulotan konektatuko dugu. Berdin dio, zein zulotan konektatzen den. Errenkada bakoitzeko zulo guztiak elkarren artean konektatuta baitaude. LEDaren hanka laburra, urrenko errenkadan konektatuko dugu. Ez errenkada berean. Beste kable RR bat hartuko dugu. Eta mutur bat LEDaren hanka laburraren errenkada berdineko zulo batean konektatuko dugu. Ondoren, beste muturra Arduinoaren lurra konexioan, ground, konektatuko dugu. Une horretan, zirkuitua itxiko da eta LEDa piztuko da. Elektrizitatea Arduinoaren 3,3 voltioko konexiotik ateratzen da. Eta kabletik eta prototipo plakatik zehar igaro ondoren, LEDaren hanka luzera iristen da. Ondoren, elektrizitatea LEDaren burutik igarotzen da argia piztuz. Gogoratu, errenkada bereko zulo guztiak elkarren artean konektatuta daudela plaka barruan. Gero, hanka laburrean zehar prototipo plakaren beste errenkadara igarotzen da, eta bigarren kabletik Arduinoaren lurra konexiora iristean zirkuitua ixten da.